zehazte benetan sartu da. Fernando Zazpigarrena hiltzenean hanka egin nuen. Egun arrunt batean, nire amari agur esan nion eskolara doa eta. Erreal gutxi batzuekin eta ondia besan behar hartuta, monarkiaren hiriburua utzi nuen. Zutaz, adierazitako iraindarratzak. Une batez, beldurrak eragita, atzera egiteko keinua izan dugu. Lorea behar mazan. Eta lehen urrita, nora nahi edatu. Horrek eta liberalek. Euskal nazionalistek eta errepublikarrek, sozialistek eta komunistek. eta irakasleek ere atera dituzte. Musikariek, idazleek eta editoreek